ezagutu zaldatzea, naturarekin bat izan eta harremanetan sartzea, eta indarrak ongi errotuz, gure sustraiak lurrari lotuz, bertatikan irautea, ezaren gudaz baietza sortuz, ukazioa legaentzat hartuz, beti aurrea joatera, ez da dukanak ongi oidaki, eukitzea zein den ona, bere premiak bete nahian, beti bizi da gizona. Gu ere zerbait bagera eta gauden tokitik hemendik bertan, zaila gaitezen ikusten, ametxeroak baztertuz bertan, sasi zikinak behingo zerreta, bideon bat aukeratzen. Gizonen lana jakintza dugu, ezagutu zaldatzea, naturarekin bat izan eta harremanetan sartzea. Gu sortu ginen enborberetik, sortuko dira besteak, burruka hortan iraungo duten, zuaitzardaska gazteak, beren aukeren jabera ikiz, ta erortzean berriro jaikiz, ibiltzen joanen direnak, gertakizunen indarta argiz, gure ametsak arrazoi garbiz, egiztatuko dutenak. Gu sortu ginen enborberetik, sortuko dira besteak, burruka hortan iraungo duten, zuaitzardaska gazteak. Gu sortu ginen enborberetik, sortuko dira besteak, burruka hortan iraungo duten, zuaitzardaska gazteak. Gu sortu ginen enborberetik, sortuko dira besteak, burruka hortan iraungo duten, zuaitzardaska gazteak. Bai, entzuten da? Bai. Arratsaldeon guztioi, eskerrik asko gaur etortzeagaitik. Eskerrik asko baita ere Bidebarrietako lagunei. Hiri setiatutako alambre latzen gainetik, kolerazko grafiti beltzez bonbatzeko balioko lukeen brika gorrizko muru erraldoia bilakatzen zara. Muru erraldoi bat, eta lili bat, eta ostoz-osto arek zu erantzi. Eta bihotz bat antzinekoa, zer diozu? Ez zaitut konprenitzen, zure hitza arrotza zait, bitxia. Eta oihartzunaren handitasunean, murgilduz joan nintzen jausika, egaka. Indarrak ongi errotuz, gure sustraiak lurrari lotuz. Eta hau beldurtzen egun sentian, arnaz zuridun izotzak. Ze ziutate honen soinekoa, udazkenetan lanbroa da. Eta bere zabaia laino bazo bat.
non bizi den ilargiaren badazpadeko agonia. Eta gu libro gabiltza kaleetan, tirantezko galtza laranjak jantzirik, libro. Poema dabakion atzian, Itzaro Borda, Xabier Lete, Joseba Sarrionandia, Jose Angel Irigarai eta Bernardo Atzaga daude. Poemok noizbait erakarri zituzten ertzainak, Ruper Ordorika eta Mikel Laboa. Baina nola hurbildu ziren kantariok poemengana? Zerk bultzatu zituen poema kantu baten letra bihurtzera? Zenbat melodia baztertu ote zituzten azkena hartu arte? Zein bide urratu dute kantek arrezkeroztik? Zein nagusitu da? Poema ala kanta? Gaurkoan bada kanta bilakatutako poemez jardungo gara eta kantez. Edo jardungo dute horretarako baitaude gurekin Telleria Martínez doktorea eta Telleria doktoreak. Netzat Telleria doktorea izatea, ohore bat izan ditzateke. Arratsaldeon, ongi etorriak. Hitzaldi hau Lutxo Egiak aurkeztuta Don Martínez doktorearekin emateko ohorea daukat. Ez. Munduan... Ez, barkatu, ohorea nirea da. Ez, ohorea nirea da, ez da. Nirea. Munduan gutxi egongo dira Don Martínezek euskal musika inbeste maite duenik. Pasio bada. Akaso natura etzen oso eskuzabala izan berarekin eta sudur gehiegi eman zion, akaso, eta belarri gutxiegi, akaso. Eta gainera arritmikoa naiz. Baina txikitan, Lete, Laboa eta Lertxundiren aurrean kantatzea lortu zuen. Esperientzia zoragarria izan zen. Esperientzia horren ondorioz kantariek kanta bana konposatu zuten. Letek zaude izilik aurra! Laboak ies egitea zinegi balitz. Eta Lertxundik bukatu niz oin joaitea Eneopilaren egiterat Pariserat baniazin. Agian pertsona bakarra egongo da munduan, euskal musikan nik adina maite duena. Telleria doktorea. Pasio bat. EGB-ko lehenengo mailan, triangelua jo zuen kurso bukarako festan. EGB-ko bigarren mailan, triangelua jo zuen kurso bukarako festan. Bai. EGB-ko hirugarren mailan triangelua jo zuen kurso bukarako festan. EGB-ko laugarren mailan triangelua jo zuen kurso bukarako festan. EGB-ko bosgarren mailan triangelua jo zuen kurso bukarako festan. EGB-ko seigarren mailan geometria suspenditu zuen. Eta triangelua kendu zioten? 20 urte eman ditu Bilboko konservatorioan. Enuen irteera topatzen. Eta aurrek urtean bere lehen diskoa publikatu zuen. Eta musikarien elkarteak dirusari potoloa eskaini du, hil ala bizirik harrapatzen duenarentzat. Musiko izaten utzi ez, eta musikologo bihurtu gara. Nire tesi doktorala imprentan dago. Pandero elektronikoa 16. mendean. Nirea txistuari buruz. Txistua jo daiteke boxeo guanteekin? Interesgarria. Eta? Zer? Jo daiteke? Zer? Txistua? Boxeoko guanteekin? Ez dakit! Nik galderak egiten ditut, ikasleek aurkitu behar dituzte erantzunak. Beraiek lan egin dezatela Alfer Kuadrilla horretarako ordaintzen dute. Eta horretarako etorri gara hain zuzen ere, gure jakituria zuen gainean barreiatzera, Lutxo Egiaren laguntzarekin, beraz Lutxo nahi duzunean, egigizu galderak eta guk erantzungo dugu. Edo. Parkatu ausardia. Nire aurkezpen tamalgarri eta erratiko horren ostien, egoain benetako aurkezpena. Hore bat. Ez, hau deklarazio bada, azken finean gu komikoa gara eta ez musikologoak. Eta orduan, gure
ikuspuntua Lutxorena askoz ere jantziagoa da, gure ikuspuntua oso intuitiboa da, azken finean, bueno. Batzuena, beste batzuena, baina intuitiboagoa, nire esate baterako. Aurrera. Bueno, beraz, Patxo, esan duzun moduan, komikuak, antzerkilariak, zoberan ezagutzen ditugu. Eta, bueno, izateko bikotea, gaur izatezko bikote batzuk ikusiko ditugu hemen, ez da, un, dos, tres, respondez, adibidez, Asier Serrano eta Norton Gorosabal. Eta etxezukarra. Aresti eta Oskorri, Nacho Felipe. Jose Angel Irigaray Lertxundi. Eskerrak utzi dazula bat erreza Bernardo Atxaga eta Ruper Ordorika. Artze eta Laboa. Artze eta... Mikel Urdangarin eta Uribe. Montoya eta Ertzainak. Eta asko zere gehiago. Bueno, horietaz jardungo dugu gaur hemen, lehendabizi, hemen zaudete, besteak beste, aurten plazatu duzuelako Estok 3 antzeslana, eta hasi baino lehen galderatxo bat, ze moduz doa, baduzue horan edotorik, baten batek esan dizu ezartu behar zenuten kanta hau, aukendu behar zenuten? Batek baino gehiago aipatu digu ez dugula sartu perrak. Dirudienez jende askoren oso kanta kutxuna da, jende asko nik uste nuena, baina gehiago eta ez dugula sartu eta jendeak kexatu edo faltan bota dutela perrak bat dituzi bere biegalak. Ez da gure gaurko esparruan sartzen kanta herrikoia delako, baina hori aipatu dute, bai. Eta sobran, ez digute esan, baina segurazki... Bai, batzutan komentatu digute, gertatzen da, hoxe, guk eta batzutan guk kontuatu gara, Josep nahi hau ez dugula sartu. Bueno, pluralean esaten dut, baina egilea bera da, bai. Baina, hor, kantak aukeratzerakoan dramaturgiak edo buruatu zaiguna edo agintzen du, esan nahi dut, horren arabera, aukeratu ditugu, lehenengo asmatu ze dramaturgia edo ze sketch moduko edo ze gai hartu eta orduan horretan baligarri ziren kantak aukeratu ditugu, ez da? Eta gero zegoen beste premisa bat oso importantea, kanta ezagunak izatea, jendeak letrak ezagutzea eta orduan guk letra horiekin egiten ditugun jokuak. Hori nahita ezko baldintza zen jendeak kantak ezagutzea eta baten baino gehiago leporatu digu gaur eguneko edo azkeneko hamarkada honetako kanta gutxi agertzen direla eta egia da eta arrazoiak bi dira, bata defenditzekoa da eta bestea ez da defenditzekoa. Defenditzekoa da kantak jendearen oroimenean hiltzatuta geratzeko denbora behar da, denboraren filtroa, ez? Gaur egun gure oroimenean hiltzatuta dauden horiek, gure ondarea dena esaten dugun hori sartzeko denbora pixka bat behar da, ez? Eta kanta berrienekin oraindik hori ez da gertatzen, ez? Naiz eta esate baterako negua joan egin data esate baterako, ez? Zemaizen kanta hori esate baterako berria da, baina nik uste hori pasatu dela ja kanta herrikoi bihurtzera, ez? Hainbeste edo gaur eguneko baina, beste aipatu ezin daiteken beste arrazoi da gu karka batzu garela, eta egia da, guk gehiago ezagutzen dugu, eta zan dute, batez ere musika, noiz jasotzen duzu musika, eta musika noiz bihurtzen da zure bizitzaren parterik importanteena, gaztea zarenean, nerabe zarenean, gaztaroan, orduko kantak dira, eta guk ala beharrez, horiek geratu dira gehiago gure zerean. Oso ondo, beraz gaur kanta bilakatutako poemak, eta deno dauzkagu batzuk
dira, gehien gustatzen zaizkigun batzuk, ez da, arrazoi bategatik edo beste arrazoi bategatik, niri neuri adibidez oroitzen zaitu danean ama, bai, hori sarri eta laboa hori asko gustatzen zait, edo erdoilaren tristezia Atzaga eta Ruper, ez da, horiek asko gustatzen zaizkit. Eta ni pixka bat gaian sartzen joateko Mikeli eskatuko diot, bat aukeratzeko eta irakurtzeko, poema irakurtzeko. Eta gero, galdetuko diot zergatik aukeratu duen, eta... Susmatzen nuen galdera hori edo hori eskatuko zenidala. Eta orduan, parkatu baina nola gero gainera musikai buruz asko ez dudan ulertzen, prestatu dut monologo txotxo bat, eta orduan bakarra aukeratu beharrean aukeratu ditut 4, baina saiatuko naiz harin esaten, ez? Bueno, eske horrela 4 eta fina, beste batzuk izan daitezke, pena ematen di beste batzuk ustea. Beti galtzetan gordetzeko koplak. Sarrien Indiarena Ruper Ordorika kantatzen musikatu zuena eta kantatzen duena, ez? Bueno, beti gustatu izan zait pila bat, lehenko irakurriko dut, gero komentatuko dut apur bat. Galtzetan gordetzeko koplak. Artizarra, hortzantzean, lehena da argitzen. Saguzar zaharrena oraintxe da esnatzen. Teila gorri horma grisak isilean lastantzen, zoko beltzen negaztiak gau berria eguntzen. Astu zait esatea, Sarrien India kartzelan dagoela, jakina. Hemen gautza, ezin irten errautzen gaztelutik. Gaua sare erraldoia gugana abaildurik. Azpian nau gati batzen tristurari loturik. Hemen natza, hau zer denentz adierazi ezinik. Hau izuen gordeleku eta belar itxena. Hau malkoen katedrala gisaseme utxena. Hau eremu bezperade biarramun motzena. Hemen datza, gorpu bizi herri bat izan zena. Anitz lore sortzen omen urruneko bizi da. Kartzelara sartu oro heldua da hobira. Saguzar eun lehen urkabeen egira, zelan kulunkatzen garen bi begiez begira. Argi gabe ari nauzu giltzapean koblatan, oinazea bisitari gogoaren zainetan. Zaindariak paper bila ari dira zeldetan, erdu eta to zuretzat gorditzazu galtzetan. Hau, bueno, beti gustatu izan zaite pila bat, zergaitik, bueno, musika pila bat gustatzen zaidalako, tristea delako musika, eta badirudi, bueno, kanta tristeak, ez beti, baina, bueno, kanta tristeak gustatzen zaizkit. Eta gainera, bueno, presoen gaia ikutzen du, baina ikutzen du ez era, nola esango nuke, militantzia edo presoaren edo ez dakiz zer apologia eginez, baizik eta ezintasuna eta tristezia edo kontatzen. Balentriarik handiena da hori idazten duela eta hori ematen diola beste bati. Bueno, hori gustatzen zait. Lehen esan dut kanta tristea gustatzen zaizkidala eta horrela. Ein aldizu galdeatxuet? Bai. Hori esan da, zeuki zer eduki behar du poema batek musikatua izateko? Kanta hon bat bihurtzeko. Erritmoa, musikalitatea, gaia, kontestua... Denetarik, ez dakit. Arrakasta izateko. Ohartzen bazara, orokorrean bi poema mota, sailkapen oso tekniko bat egiteko, bi poema mota daude musikatuak izan daitezkenak. Batak bertsotan dauzenak, hau da, neurtuta datozenak, eta beste batzuk bertso librean dauzenak. Suposatzen da, bertsotan doazten kantak, printzipioz errezagoak direla musikatuak izateko eta musika mota batean egokitzeko. Hausturak eta batere metrikarik ez dutenak, badakate beste zailtasun bat, ez?
Horregatik ez dute erritmoaren aldetik, egituraren aldetik, ez dute inolako, nire ikuspuntutik, ez dute inolako baldintzarik, aurreko baldintzarik eduki behar. Eduki behar duen bakarra da musikariari zerbait kontatzea eta zerbait esatea. Ezke kanta, horrezuk, mila adibide ipini liteke ez, baina mota guztietako kantak eta mota guztietako hausturak eta ritmoak eta egiturak daude musikatu daitezkenak. Zentzu horretan, nik ez dut baldintza bakarra dela kantariari, musikariari zerbait esatea. Nik imaginatzen dut, ni ez naiz musikaria, baina imaginatzen dut poetak edo musikariak poema hori irakurtzen duenean zerbait datorkio burura, doinu edo aire bat datorkio burura. Pentsatu nahi dut horrela dela, ez? Imaginatzen dut horrela dela, doinu bat eta koño nik hau kanta dezaket. Iruditzen zait. Ez dakit, mila gauza esan daitezke eta imaginatzen dut dena da artista bat izatea eta suerte pixka bat eta kasualitate bat eukitzea eta letrak eta musika eta garai horretan edo oso ondo jaustea kanta hori eta horrela mila gauza daude eta denak juntatzen direnean bilatuta edo kasualitatez sortatzen da kanta bat gizartera heltzen dena, ez? Esate baterako besteak iaia ez ditute, gehiegi ez luzatzeko ez ditute irakurriko, baina bizitza triste eta ederra Jose Ripiaurrena pila bat gustatzen zait, esaten zuena Marroko Atlas aldean, Asni herri merkatuan, neska bere bihar baten begiak. Ometepe uartean, kamioi baten 11, iluna barra gorri beroa. Ometepe Marrokon egon naiz, eta egon naiz horrelako herri batean, eta ikusi ditut neska bere baten begiak. Eta hau esaten duenean gogoratzen naiz. Ometepe Nikaraguan dago, irla bat da, erdian irla bat daukana, eta egon naiz, kasualitatez egon naiz horretan, eta ibili naiz kamioi batean hainbat jende hortik bidaiatzen, ez? Ometepe uartean, kamioi batean 11, iluna barra gorri beroa. Mexiko taxi batean buruatzean bortitza pistola kainoi baten taktoa, hori ez tokatu, ez da? Baina Pasaiako amildegian gauean larruzko txupaz beltzaran ura nere gainean. Bueno, denok izan gara gazteak eta Pasaiako amildegian ez, baina beste leku batzutan bai. Viva la vida esaldia Frida Kahloren kuadroan margotu zuena hil zorian, Frida Kahlo pila gustatzen zait, eta jakina ezagutzen dut kuadro hori, eta horrela, ez da. Bizitza triste eta ederra, itxasoa ilun samar, eskegi gabeko telefono bat, bizitza triste. Kanta ere oso tristea da, niri gustatzen zaizkit kanta tristeak, eta honetan, hau atera dute esateko, segatik gustatzen zaitain beste kanta hau, ez bakarrik triste, baizik eta hemen, kontatzen duenarekin kasualitatez, nire kasuan, ezagutzen dut, eta orduan konexioa egiten dut, eta horri gertatzen da kanta askorekin, ez? Konektatzen badu zure publikoaren, entzulearen sentimentuekin, engantzatzen zara, ez da? Esate baterako, ni naparra naiz, bilbotarra naiz, baina Nafarroan nire familia osoan naparra da, eta ni han jaio nintzen, oso urte gutxitan egon nintzen, eta horrela, baina jota bat entzuten dudanean, nola esaten da, olio ipurdia jartzen zait, ez? Ez dakizu egin gertatzen zaizuen, edo... Jotakin ez. Baina, jotakin bai. Eta orduan, Benito Lertxundi, herribera zure landen zabalera hortzi muga den hartan mugatzen da, zure lur eman korretan izurtzen diren asmoak gogotsu hartuko alditu lur gozoak, zure gaztelu zaharrek gorderik duten aintzina, atx tristetan mintzo da, haren mina, horma zar arraituetan txoriak dira kantatzen mendetako lo geldia salatzen. Nafarroa anai zaharra kondairaren lehen sustarra, bego igan arbazoen amets ura. Bueno, letra letraken nau hainbeste ukitzen, baina soinua, vamos, oso txarto kantatzen duena. Hori 79an idatzi zuen Herribera. Bueno, ez dut kantatuko. Kontua da,
Hori karri dute, adibide moduan edo, zergaitik gustatzen zaita inbeste. Hor badirudi nire genetan doinu horrek, eragiten didala, edo horrela hor daukadala markatuta, ezta? Eta gero bukatzeko, aipatu nahi dut Oskorri da, euskal musikan egin duena da harrigarria, musikatu duena, beraiek sortutakoa, edo hainbeste jendea, herriko kantak edo poetak, era ezberdinetan, eta Oskorri, preziatua izan da, baina ez da apur bat agian horrelako podio batean egon, beste batzuk egon diren moduan, esan da, iruditzen zait, ez? Bai, preziatua eta horrela, baina iruditzen zait, kriston lana egin duela, eta hasten zara errepasatzen, eta ze kanta ezberdin, eta ez bakarrik arestirekin, baizik eta beste gauza, ez? Eta Euskaldun berria nahi zenez, kanta ez da maila handikoa, baina Barakaldokoa naiz eta daukat paro obrero, horregatik euskaltegira noa ni egunero. Euskaraz bazekien nire bisabueloak edo, baina ni rollo ontaz, orain arte zero, goizero, aekan bezero. Batzuetan ero, besteetan bero, baina ez dut milagro handirik espero. Euskaldun berria gara batzuk, ez? Eta orduan hori aipatu nahi nuen. Eta itoiz, bukatu dut. Ez hori, herri beran da, oixu beruan da kanta horietan, Jose Angelek idatzitako kanta horietan da gero lertzundi kantatuta, eta hori, ez da anekdota bat, galdetu zion halako baten elkarrizketa baten Pako Aristik Xabier Leteri, eta zen olako gai, sakonak, lurra arbasoak, ama, ez dakiz zer, eta hori, kontestua gaitxik, garaia gaitxik, keba, gertatzen zen, gu oso jentez aspergarria ginela. Oso jente aspergarria, jente iluna. Hori Letek esaten zuen, behin baino gehiago hori entzun diote anekdota bera esaten zuen, kantautore baten kontzertuak izan behar du aspergarria. Derrigorrez. Bestelaz da kontzertu hon bat. Kantautoria. Jose Angeliri garai egon zen Donostian lehengoan gurea ikusten. Eta, nik ez nion gogoratzen Bizkaia maite berea dela. Bera Gipuzkoara da, ez? Jose Angel. Nafarra. Bai, Nafarra. Bai. Donostian bizi da, baina bai Nafarra. Era egon zen hor ideia batzuk ematen, eta... Bai, kalku batzuk ematen, esketxe berriak sartzeko. Ze garrantzia daka batez ere, ari gara ja, poemak eta letrak edo kantak, ez da gauza ezberdina dira. Ze nolako garrantzia dauka, garrantzia handia ez da, eta nik uste gure kantagintzan, 60ko hamarkadan hasi eta gaur egun arte, baina batez ere 60ko, 70ko eta 80ko hamarkadetan garrantzia handia eukitzaban harreman pertsonala, ezta? Hainbat bikotia aipatu ditugu, beste batzuk dauz, adibidez Hirukote, Pantxo eta Pello eta Manix Paola edo Anje Dualde eta Daniel Landart. Ze garrantzia dauka hurbiltasun horrek sortzeko orduan? Ruperrek lehen egon gara komentatzen, ez da? Ruperrek lehendabiziko diskoa plazatzen dunean, hau zidan fora, atxagarekin aritu da sortzetik, ez da? Une horretatik beretik. Lehenago esan dudan moduan, nik uste kasuak oso anitzak direla, eta hurbiltasunak eta laguntasunak asko laguntzen du, seguro. Baina gero, zerte baterako kordatzen ari nahiz, Laboak Bertolt Brechten poema bat musikatu zuen, por cierto, letra bezala, badakizu ez, New Yorken karrik, badakizu ez, mundua ez da horrela aldatzen, baina, en fin, poema hori, Bertolt Brechten poema hori, nire gustorako labur biltzen du lau estrofatan ez bakarrik poema eder bat, baizik eta
munduaren ikuspegi oso sakona, baina, esan nahi dut, zentzu horretan, harreman oso, batera harremanik ez? Edo Lizardi ez dugu aipatu, baina Lizardi ere izan da kantari batzuen iturria ez? Baina bai, laguntasunak seguro Kirmen eta Mikel Urdangarin lagunak dira, eta poteoan ibiltzen dira elkarrekin, ez? Eta segurazki horrek ez eragin handia duela. Baina nik uste dut denetarik egon daitekela. Eta batzutan, salsa desberdinekin, plater interesante bat atera daiteke. Nik uste dut, zentzu horretan, kreatibitateak ez du mugarik puntu horretan. Nik ez nuke esango hurbiltasunak edo hurbiltasun afektiboa baldintza bat denik inondik inora. Baina, egia esan, lehen aipatu ditugun bikote horietan, nik uste dut elkarrekin, osea, poteak hartzen dituztela elkarrekin, eta nahi dut berdintsuak direla edo askotan ikusten ditugu elkarrekin, eta horrela. Eta bai, ezberdintasunak edo batera jarrita lan egiteko orduan oso aberasgarri izan daiteke, baina laguntasuna eta afinitatea ere, ematen du horren. Esate bateako, nik uste dute Aresti eta Nacho, nahiko, ados zeudela gauza askorekin, ez? Hain zuzen ere, ez dakit nondik letra, imaginatzen dut lehenengo letrak, Arestik egingo zuela letra, ez? Baina, hortik hartu zuen Nacho Felipe gero oskorri bat, irrintxi bat entzun dugu, espataren aurrean, oskorria zabaltzen da Euskaldunen aurrean, eta gero apur bat, filosofia edo ideologia baten puntuak markatzen dira, uste dut biak konpartitzen zituztenak, ez? Hoxe... Baina, esate bat, ez da kasua gaztelaniaz, baina esate baterako, pentsa Serrat eta Machado, ez? Eta zelako emaitzak eman zituen bikote horrek, elkarrekin inolako zerikusirik ez zutenak. Esan nahi dut horregatik, ez dela baldintza bat inondik inora. Kasu horretan ezberdina da, harreman personala ez dutelako eduki. Baina, kontua da, harreman personala daukazunean, ze emaitza ematen duen harreman horrek, ez? Eta, hor normalean, jende ideologia eta pentsaera eta bizimodu antzeko pertsonak elkartzen dira kantak sortzeko. Hori igual kasu berezia da Laboa, ez da? Ez da gure kasuan esate baterako, Patxo eta Dio guztiz ezberdina gara, baina, gero lan egiteko orduan, ez dakit zergaitik, gauzak sortzen ditugu. Emaitxateratzen da, ez da, baina lehenago badituzu zuen gauzak. Nola gure gauzak? Gauzak utziko. Hori ulertu dizut. Gauza bat, orduan, aipatu nahi nizuen... Jasan ezina dela... Nik ez dut esarra esan. Jasan ezina dela! Honen harira Laboa ekarri nahi nizuen oain gogora, ez da? Laboa azkenian, Laboak ez daka letra propiorik, zan dezagun ez dakala. Batez ere herri musikatik eta Bertol Breken gandik eta gero hainbat autoren gandik edan du eta haien poemak musikatu ditu, ez da? Lete, Jose Anartze, Bernardo Atxaga, Sarri Naindia bera, ez da? Hori da, igual, kasurik, bakanena gure musikan. Bueno, batez ere poetak hautatu dutela zen dut izatea, eta pentsaren nahi Oskorri, Natxok eta hauek asko jo dute, eta askotan jo dute igual bertsolarien gana, azkeneko Bolaram eta abar, ez baina Laboak ikaragarri nahi ustez, ikaragarrizko gustua zeukan, alde batetik kantak musikatzeko, baina baita ere poemak aukeratzeko, ez? Eta gainera gauza harrigarriak egite zituen. Lehengoan, errepasatzen pasai dazu, hemen dago... Hor dauz kantak. Bai, eske badago, esate baterako, lehengoan entzuten egon naiz, hau,
prestatzen ari ginela, kanta bat, karo, nik lauaren kantak entzuten nituenean, garai hartan, oraindik euskaraz ez nekien, baina nik kantak banekizkien. Ze kanta da? Gogo eta gorputzaren zilborrestea. Ez dut irakurriko, baina esaten dut, zelako meritua ez dakit. Ze zaila dan, ez dut kantatuko, baina esango dut gutxi gora bera kantatzen duen moduan saiatuko naiz, oso zaila da. Bikate biak ebaki beharrekoak, bat gorputzaren bizitzeko, besteak gogoaren askatzeko. Adizu ama, badakizu sortze berean, zuri gorputzez lotzen ninduen zilborrestea sendagilek nola eten zuten. Lehenengo eten beharra izan zen, bizitzaren bizitzeko lehen legea, hartzaroan titia eman zenidan, mutilzaroan eskoletara bidali, bizitzarako armak hartzearren, dena eskertzen dizut duen balore guztian, nik aldutan neurrian, baina gaztaroan amatxo maite, ohar zaitezte, benetan nauzun ama izan nahi baduzu, eta nizu maitatzea, ni naizena zuk izatea nahi dutan aizatera, utzi behar nauzula. Hau baita bide bakarra, berak hartu zuen poema hau guztiz neurriz eta guztiz aldrebesa dena, eta lerro bakoitza errespetatu, batzutan musikariak egiten dutena da, bueno, kendu esaldi hau ez da izartzen, eta berak dena sartzen du, biokalkar sanoki maitatzeko, biokalkar osoki eta betikoz maitatzeko, lortzen du, gero guk gero egingo dugun adibidetxo batean kanta bat nola luzatu daiteke, letra nola luzatu daiteke eta letra luzatzeko hor sartu behar diren en fin, en vez de blancas kortxeaz eta en vez de kortxeaz fusak eta semifusak eta dena sartu alizateko, ez? Eta nik zentzu horretan oso bitxia iruditzen zait hori alde batetik, esate baterako, eta gero kantari berak eta musikari berak Lili bat bezalako kanta bat poematz musikatzea, ez? Guztiz muturrean dagoena, ez? Bai, eta gaintzineko bihotz. Non dago, hori egongo da. Amen. Lili bat hartu eta ostoz-osto erantzi, eta arek ere zu ere amets, eta arek zu ere erantzi, eta ostoz-osto hartu lili bat. Minimalismo, kasi haiku, japoniar haiku bat ematen du, ez? Eta honekin egiten du, 10 minutuk ez, baina bai 6 minutu edo 7 minututako kanta bat. Eta gainera, harrigarriena da, nire gustorako bintzat, ez dala luzea egiten. Eta badirudi denbora guztian gauza berriak esaten ari zaidala, eta hori besterik ez du esaten, ez? Zentzu horretan, nik horregatik pentsatzen dut, dagoak magia hori bat zeukala, ez? Magia. Bai, lehen ere komentatzen eginen, aipatu duzu gogo eta gorputzaren zilborrestea kanta hori hartzena, zezaitasuna dakan musikatua izateko, ez da, eta egia da, ez da, eta nola Ruperrek hautsidan fora diskuan hurbiltzen da Etiopiara, eta zezaitasuna duten letra horiek, eta nola borobiltzen duen, eta kritika hau batez etorri zen, salbo eta letek, bueno, esan zuen oso disko kaskarra, ondutzula Ruper Ordorikak, esan zuen kale egin zula eta etzula asmatu. Bueno, hori esaten du, musikalen ikuspuntutik oso ondo daudela, letrak ondo daudela, baina ez zaiola ulertzen, ez? Ez zaiola ulertzen, eta bai, letek esaten zuen hori, disko entzun da, eta zuk esan duzu neurri batean egia dela, ez da, entzuten dituzula diskoan letrak, erdoilari tristezia edo, eta testura bueltatu behar zala letrak ulertu alizateko. Bai, badago kanta batzuk oso ondo ulertzen direnak, eta batez ere poesia batetik hartzen duzunean, eta horrela, batzutan, zaila da ulertzea, baina, honegatik edo besteagatik gustatzen bazaizu eta harrapatzen bazaitu, eramaten zaitu gero poema hori ezagutzera benetan, eta irakurtzera, eta agian denbora bat pasata gero kriston sorpresa hartzen duzu poema hori irakurtzen duzunean ondo, ez?
Nik uste dut, esate batero, Erdoilaren tristeziarekin, nik uste dut gertatzen dena da, lehenago komentatzen egon gara. Zergatik ez da ondo ulertzen kanta hori, bueno, irakurtzen baduzu, Erdoilaren tristeziarekin batera zuitate honen soinekoa udazkenetan lanboroa da, bere sabaia laino baso bat, non bizi den ilargiaren badazpadako agonia, hori da lehenengo parrafoa. Esate baterako berak, non bizi den, eta hor, eten bat egiten du, eta gero, ilargiaren, musikatzeko orduan egiten ditu olako etenak, eta beste esaldi bat baliz bezala, eta, karo, nik hori entzuten dudanean, kostatzen zait imaginatzea esaldi bakarra dela. Nik uste dut horregat, handik datorrela kanta batzuk ondo ulertzeko zailtasuna, ez? Eta nik, segurazki letek esaten duen horretan, bueno, Ruper nor naiz ni, Ruperrek ez dakila, nik esango nuke Ruperren disko hori zoragarria dela, ekarpen bat izan zela arlo musikaletik eta arlo literariotik, baina egia da, niri behintzat asko kostatzen zitzaidala letrak ulertzea, ez? Hori edo fasfatun bera hemen segidan datorren, ez? Fasfatun bera, fasfatun zailago. Baina, nik hori atea zenean, orain baino Euskaldun berriagoa nintzen, eta osta ulertzen nuen, baina ulertzen nuen zatiak eta aruntzago prostitutak ulertzen dituen, ulertzen nuen zatiak, eta bueno, eta musika gustatu, eta horrela, eta gero, urte batzuk pasata gero, irakurri nuen, eta hor ere kostatu zitzaidan, ziurazki, ez dut oso ondo gogoratzen, baina poliki joan nintzen irakurtzen eta kontuatu nintzen ze ondo irudikatuta dagoen Bilbao eta horrela eta ze magiarekin, ze metaforekin, irudiekin, eta kanta horretaren nintzen helduko ziurazki, poema horretaren nintzen helduko, enuen ezagutuko ziurazki kantagatik ez bazen. Hori da beste gauza bat, askotan, segun oso ez dakitzez, poesia zalea baldin bazara, lehenengo heltzen zara poesiara, ez bazara hain horrela, heltzen zara poesiara kanten bidez, nire kasuan horrela, batez ere. Eta gero nola ikusten dituzu poema horiek? Kanta nahiago, poema edo kazistika? Nik, a ber, azkenian kantek... Ni kantetan pila, musika gustatzen zait, jakina, heltzen zait. Baina batez ere kantetan letra gustatzen zait. Eta gustatzen zait, esaten dena, gehien heltzen zaidana, gehien, uste dut, bada letra eta letra ulertzea gustatzen zait. Eta orduan, kanta ezagututa gero eta kanta horri esker poemara heltzen banaiz, gero poema normalean gehiago disfrutatzen dut. Ez dut, segurazki, ez dut musika kentzen. Baintxe bertan, irakurri dudanean eta horrela kantatzen duzu musikaren ritmoarekin. Baina nik uste dut letra gustatzen zaidala, gozatzen dut letra gehiago musika baino. Iruditzen zait. Zaila da banatzea. Oso zaila da banatzea, ez? Bai. Esate baterako lehenago sarreran entzun dan kantari, kanta mitikoa, Laborena, Izarren hautsa. Izarren hautsa. Claro, ni Laboran izarren hautsa hasieran enuen bate gustoko, baina arrazoi bategatik. Nik leterena ezagutzen nuen, nik leteren musikarekin ezagutu nuen poema hori. Eta musika zen erabat ezberdina. Musika ez dakit ezagutzen duzuen, gogoratzen duzuen. Izarren hautsa egun batean bilakatu zen bizigai, hauts hartatik uste gabean, noizpaikina den gubernai. Bueno, hori, nik lelo horrekin ezagutu nuen poema hori. Eta alako batean, etortzen zait eskutera, Laboaren diska eta entzuten, izarren hautsa egun batean, bilakatu zen bizigai, hauts hartatik uste gabean, noizpaikina den gubernai.
etzaten de, ¿qué va este tío? Esan nuen, joder. Mesedez, errespetu izorratu duzu, kanta, asko maite dut kanta, hori izorratu duzu, ez? Hori izan zen lehenengo impresioa, zeratik, nik poema hori doinu horrekin lotzen nuen, eta ez ziren ezkon gaiak, zena remasteak, ez, letra eta musika, eta orduan, beste batekin dabil letra hau. Eta asko kostatu, gero denborarekin konturatu nintzen kanta zoragarria dela, eta musikalki onartu behar dut leterena, baina askozaz ere aberatsagoa, eta, bueno, denborak bakoitza ipini du bere tokian, ez, eta baina horregatik esaten dut oso zaila dela poema bat batez ere ezagutu baduzu letra batekin, musika batekin, oso zaila da handik ateratzea, ez? Oso zaila da. Bueno, bakoitza bere tokian eta leteren kasuan ezabatu duera bat, ez da ez bakarrik izarren hautza kantakin, negur bilak, edo aizea datori farraldetik. De hecho, saiatu naiz YouTubeen eta interneten bilatzen leteren bertsioak eta ez dut lortu. Eta bazeukan bertsioa kanta horiena, ez? Baina, bueno. Hori oro behar da laboarekin gertatzen den fenomeno bat, ez da? Zuke Googleen jartzen duzu laboak kantatutako kantak eta gertzen dira laboak idatzitakoak balira bezala. Baina, bueno, imaginatzen dut hori be normala dela, ez da? Eta... Baiz, berak, ez dakit, kantaren bat idatzi zuen, berak? Ez dakit. Ez dakit, gutxi, ez dut uste, ez. Gainera, bueno... Lehenago aipatu duzun... Moldatu zuen lekuonaren bagabigaiga eta horre lekitio bi... Tegitz? Kanta eta letren arteko lotura, hori aipatu duzunean, esate baterago, denok ezagutzen duen Urkoren kanta hori guk euskara zuk zergatik ez, euskara putzu sakon eta ilun bazen, karo, nik ez dakite harri eta herri zen edo Euskal Herri ez dakite ezte liburutan agertzen dan Aristiren poema hori idatzita, ez? Eta, karo, nik kanta ezagutzen nuen musikatik. Eta, karo, musika nola den hain alaia eta hain festiboa, ematen zuen jai kanta bat dela, ez? Eta, karo, batean irakurtzen dudanean Aristiren euskara putzu sakon eta ilun bat zen, eta zuek denok urgazi bat ateratzen duten handik nekez. Osea, hori irakurtzen duzu, joder, tonoak ez daukainolako zer ikusirik guk ikasi dugun tono horrekin, ez? Eta apatean konturatu nintzen, zentzu horretan, nire ustez, Urkok ez ziola, bueno, sekulako arrakasta izan zuen, eta gu denok kantatu dugu hori, eta gainera, bueno, oso kanta festibo bihurtu zen, ez? Baina kuriosoa da nola, zentzu horretan nola aldatu eta aldrebestu den kanta batek behar zuen doinua eta behar zuen tonoa, ez? Beste batera, azken finean, ez ezagutzeraino, ia zer kontatu nahi duen, ez? Bueno, hurbilduko gara zentzurara, bai, Telleria doktorea. Bai, KitKat bat egingo dugu. KitKat bat egingo dugu. Bai, bueno, hitz egingo dugu... Lehen aipatu dituzu autoreak. Gu hemen baldin bada gaude, eta pixkara tontoa garena egiteko da, ez? Karo, ez dokamairuren garaian, badakizue, orduko musikariak lanak zituztela, euren kantak kaleratzeko, zentsura dela eta horregatik, kantak metaforaren bidez kantatu behar zituzten, eta, bueno, baina, egingo du, adibidetxo bat. Irudiko hamarkadan gaude. Ni orduko kanta plasta bat naiz. Hau ez dira betaurrekoak izan daitezke, baina, bueno, pipa bat ere izan daiteke. Ni kantautoriaren laguna naiz. Bueno, kanta berri bat egin du, erakutsi dit. Bueno, horrein bukatu gabe dago, baina nik ilusio handia dakat kanta honekin, ikustu dute etorkizuenan arrakasta handia izango duela, ea ze impresio. Bota. Mendian larartean aurkitzen da loretxo bat, aurrean metxo bat, loretxoari begira. Ondo.
Loretxoak. Bai, loreak. Ondo da, niri loreak osatzen zaizkit, Niri bai. Bueno, kasu honetan lorea, ez da noski lore bat, metafora bat da. Bai? Eta orduan zer da lorea? Herria. Lore asko daukan herria? Euskal Herria? Euskal Herriak ez dauka lore baten antzarik. Baina metafora bat, Ez da ulertzen. Aldatu behar duzu. Lorea, Euskal Herria. Mendian larrartean aurkitzen da Euskal Herria. Aurrean umetxoat Euskal Herriari begira. Horrela bai, horrela ulertzen da. Bale, horrela utziko dut, oso ondo. Larrartean. Euskal Herria ez dago larrartean, paisaje ederrak ere baditu. Baina hori metafora bat da. Bai? Eta zer esan nahi du? Larrartean, Euskal Herria zapaldua dagoela askatasunik gabeko eremu latz batean. Asko ze argiago dago horrela. Baina metafora bat! Eta ulertzen. Aldatu behar duzu. Larrartean. Askatasunik gabeko eremu latz batean aurkitzen da Euskal Herri zapaldua. Aurrean umetxoat Euskal Herri zapalduari begira. Umetxoak ikusirik Euskal Herri zapaldua ezin bizirik. Arantzak kendu nahi dizkio. Alto. Arantzak kendu? Bai. Baina Euskal Herriak arantzak ditu? Metafora bat da. Bai? Bai. Eta zer esan nahi du? Arantzaken esan nahi du diktadura frankistaren errepresiotik askatzea. Esan argi eta garbi. Baina metafora! Ez da ulertzen. Aldatu behar duzu. Mesedez. Arantzak kendu. Askatasunik gabeko eremu latz batean aurkitzen da Euskal Herri zapaldua. Aurrean umetxoat Euskal Herri zapalduari begira. Umetxoak ikusirik Euskal Herri zapaldua ezin bizirik. Diktadura frankistaren errepresiotik askatu nahi du. Etorkizun politiko itxaropentsu bat eman. Horrela bai, horrela ondo, horrela asko hobeto ulertzen da. Horrela utziko dut, bale. Bueno, dena den, ume batek ezin du Euskal Herria askatu, handiegi geratzen zaio enpresa hori, ez da sinesgarria. Baina umearena metafora bat da. Bai? Eta orduan zer da umea? Kontzientzia politikoa daukan euskal hiritar bat. Ez buza alde ederra. Baina metafora bat. Ez da ulertzen, aldatu behar duzu. Mesedez. Ume bat. Askatasunik gabeko eremu latz batean aurkitzen da Euskal Herri zapaldua. Aurrean kontzientzia politiko daukan euskal hiritar bat, Euskal Herri zapalduari begira. Kontzientzia politiko daukan euskal hiritarrak ikusirik, Euskal Herri zapaldua ezin bizirik. Diktadura frankistaren errepresiotik askatu nahi du, etorkizun politiko itxaropentsu bat eman. Orduan izango baitu askatasuna eta burujabetasuna. Orduan emango baitu gari bere fruitua. Oso ondo, horrela bai, oso ondo ulertzen. Dena den... Ondo dago, baina luzea ez da. Zoaz popatik hartzea. Nino! Hoi zer da, polizia? Ez, poliziaren metafora da, da bestea. Bale, eta hor desagertzen gara patetatik. Beitu, eta honen harira, lehenago aipatu dudan bikate biak ebaki beharrekoak, orain horregin duguna, esan dute, umetxoak esan beharrean kontzientzia politiko da euskal hiritarrek ikusirik,
Euskal Herri Zapaldua, horrekin hori zer da, teknikoki da, musika dakizuenok badakizue, osea, kortxeak edo blankak direnak, osea, laburtu, zain dute, azkarrago egin eta nota gehiago sartzeko denbora berean, ez? Eta zentzu horretan, luzatzen da, zentzu horretan, lehenago aipatu dudan laboaren kasu horretan hori egiten du, batzutan, iaia trabalengua bat izateraino oso azkar sartzen du molde batean, ez? Zentzu horretan, eta ez daka, bueno, bitu kasualitatez, Atxagaren testu batekin opera bat egiteko proposamena, bueno, libretoa idazteko proposamena egin zidaten, Bianai novelagatik kamara opera bat egitea, kamara opera lau musikariekin, eta da musika dodekafonikoa, kontemporanioa, erabat. Eta orduan nik galdetu nion musikoari, bueno, esan idatzi, eta nik esan nion, joder, baina idatzi, baina oraindik ez duzu musika eginda, oraindik ez, nik letrarekin hasi eta musika egingo dut. Eta esan, baina gutxienez eman irizpide bat, zelako neurriak, esan dut, lerro luzeak egin, badakit ez dela izango neurtuta denak amairu, baina gutxi gora bera ze neurri da, nahi duzuna hau musika dodekafonikoa da, eta orduan hor nik sartuko dut inolako problemarik gabe, zuk bota nahi duzun neurria eta nahi duzun, hombre, estetikoki eta literarioki zure irizpidean egokia dena, hori idatzi, eta nik musika ipiniko diot. Kontua da gero ia testua ezagutuko den, ulertuko den, edo ez, hori da musikaren, edo musikariaren, magia edo, kapaza baldin bada, hori da, naiz musikaria, ez dut ulertzen, baina gauza zaila, ez? Eta askotan gertatzen dena da, kanta musika jartzen diozunean poema bati, gero poema ez duzula errekonozitzen, ez? Ikusiko dugu ze gertatzen den... Utzi lutxori. Ez, pixkat gidoiari jarraiki ez da. Zentsuraren kontu hau, ze paranoikuak izan zitezken batzuetan, ez da, lehen ibili gara komentatzen, gure bazterrak kanta, kontatzen du laboak eroan zutela zentsuraren gana, eta etxuen zentsura pasa, azpa batekin bueltatu zietela, eta beren buruari galdetzen zioten, zer ikusten ote zuten, ez da, hori da, maite gure bazterrak iskutatzen dizkianean. Eta gau, zer pentsatuko ote zuten zehola hor, eta gau, batzutan paranoia handia sortzen ziren, ez da, eta nola hartzen zuten. Eta gero alderantzizko fenomeno hori gertatzen da, zato lehenago aipatu dugun ere leteren, izarren hautsa gu sortu ginen enborberetik sortuko dira besteak borroka hortan irango duten zuaitz ardazka gazteak, dirudinez leteri ez zitzaion bate gustatzen jende askok edo kanta hori nola interpretatu zuen, ez? Segurazki imaginatzen dut, borroka aipatzen zelako eta modu zuzenean hartu zuten borrokarena eta esplizituan, eta dirudinez litekezokan inolako asmorik horri, ez, horretaz hitz egiteko poema horretan, ez, poema existentziala da, ez. Eta esan edut alderantziz geraz. Eta horre nire aitaren etxea egin gertatzen dena zer ikusia dauka horrekin, ez? Horrelako mitifikazioa eta, ez dakit oso ondo arestik. Baina, nire aitaren etxea, ez da hain komplikatua, pentsatzen dut, ez? Azken finean, ez dakit zer ulertu egiteken, baina herritik ez dago oso urrun, ez? Zene dut, nire herria, ez dakit. Horrein, igual arestik altzatuko bali izango. Hor kasu horretan gainera,
Bai. beste bada. Hombre, Nik ez dakiz iritzi ezakan, esan. Bai, ez barkatu. Ez bakarrik esan nuen kasu horretan, eta igual izango da bakana, porque, claro, leteren poema gero kanta bilakatu zen, letek bera kantatu zuen eta gero laboak, ez da? Baina, esango nukenik, Arestiren poemaen kasuan, poema gailendu zaiola kantari, ez da? Bueno, Maite Idirinek abestu du, eta berriki Rafa Ruedako oker ez banago, baina... Bueno, ez nik esango nuke kasu horretan, poema, gure memorian hiltzatuta geratu dena, ez dela, nik utzien ez dakat kanta buruan, nik dakat letra buruan, ez dakat, ez dut asoziatzen kanta batekin, musika batekin, zentzu horretan, poema horrek nahikoa indarra dauka berez ez. Ze kanta, oain ezatezula, ze kanta gelditu dira memoria kolektiboan? Edo poema bilakatutako kanta? Agian igual... Home, poema bilakatutakoak gitxiago segurazki, ez? Gitxiago, baina bai badera, zerrenda bat egin beharko nuke, baina, joder, bakarrik Oskorrik Arestiren bertsoekin eta... Gara, kurioso da Oskorrirena, zeren lehenago fijatzen egon naiz, eta batez ere hasierako diskoetan, atxaga famosoa, Aresti famosoa da, batez ere Harri eta Herri, Euskal Herria, hau da, poema liburu horiengatik, ez? Baina Oskorrik musikatu zituen letra gehienak, Arestirenak, bertsoak dira. Gehienetan bertso, osea, iaia erabili zuen bertsolari baten moduan. Aresti poeta izateaz aparte eta poesia sozial egiten zuenean oso modu berezian egiten zuen, baina gero egiten zituen bertso batzuk, lehenago fijatzen egon naiz, ez dala bat ere normala, nire ustez, asko ditu hemen, baina esate batera, gora eta gora beti. Gora eta gora beti, edala kanta, bueno, beste kanta festibo bat eta barez. Baina, ni orain arte, paperean irakurri arte, fijatu gabe nengoen, estrofa guztiak errima berbera dutela. Esan dut, hori ez da bat ere normala. Bertsolariek normalean egiten dutenean rima, estrofa bakoitzan, estrofa batean errespetatzen da rima, baina hurrengoa bertsoan berriro hutsetik hasten da, ez? Eta hemen, gorantza doa agudo kapitala, eta lapurdi beti dago apala, alde besturi dago munduzitala, konformatzen ez bagara ze pekatu mortala, baina gero normala, pala, erreala, miserable jornala, ala, doala, argala, olioa formala, leiala, liberala, bezala, gainera itzala, zabala, azala, zerbitzala, dago printzipala. Zene dute, poema guztian, hori da norbere buruari gauzak zaila jartzea, porque ez dago inolako horrelarik horrela idatzi, bertsoak horrela idatzi behar diren esaten duenik. Berak esan duen, venga, kanta guztia, bertso molde eta errima bukaera berdinarekin. Zene dute, zentzu horretan, poeta soziala izateaz aparte, bertsolaria zen, eta Oskorriren kasuan, kuriosoa da, batez ere, arlo hori erabili zutela, ez? Bertsolari arloa. Ez dakit kanta batzuk daude hor bihurtu direnak, eta, bueno, apur bat, poema oso bat edo, ospetsua ezaguna bihurtu dena kanten bidez, ez dakit orain, bai, badaude, baina nahiko meritua daukate, bueno, pues euskara ez da katalana, eta gure espezialitatea da tatarea etxea. Eta hoxe, osta, ez dakizelan etxe, estribilloa, ez? Estribillo asko dakizkigu, baina gero poesia bera eta horrela, hor galduta, ez? Ja, zenbat jendek dakien Salvadorren kanta, edo, bueno... Estribilloa, nunago, zelarra. Bai, hori kenduta bestea ia nor dakien, ez?
Orduan, bueno, zailtasun hori daukagu, besterik gabe. Ez dauka zer ikusiko kanta guztiz ezberdina delako, baina lehenko gunean manifa horretan edo, la estaka edo euskeraz kantatzen zela, eta jo, hor jarri zuten kantatzen eta inorkezekien, hori, bueno, beste kontua da, itzulpena delako, baina, bueno, askotan gertatzen da. Nik buruan nuen adibidez txoriatzori ze, bueno, bat irudi hartzek, ez dakit hori nik ez dakit ala den, taberna baten idatzi omen zuen eta lauaren gana jo zuen poemarekin, eta edo zuri zeuri gustatzen zaizun, nik uste hori gelditu da, berandu dabiltza atxagaen aurre nik ez nu. Bueno, baina nik ez nuk, claro, jendeak ezagutzen du, baina apostua egingo nuke, zenbatek dakiten, hemen gaudenon artean zenbatek dakien kanta horren letra osorik, ez? Oso zaila, nik behintzat ez, bera kantatzen duenean jarraitu dezaket, eta kanta entzuten dudanean jarraitu dezaket, baina oso osorik buruz, gainera ni horretarako oso txarra naiz, kanta buruz ikasteko, baina gezurra dirudi aktore izan da, ez? Baina kasu horretan, baina eske Salvadorren kanta ere jazen bai jende dakien. Hor mundu guztiak hor kalean kantatzen duena, bere libretoa txuletarekin. Bueno, barkatu ez, apur bat hori da gauza. Baina berra da kanta horrekin bai, Ruperren kontzertuetan azkena izaten da askotan, edo azken aurrekua, giro berezi bat sortzen da, jendeak ez tegit. Bai, hori da gainera nik aukeratu dudan kanta, ez naiz oso originala, baina... Horrezegatik esan dizut. Bai, baina, hala da, gehien maite dudan kanta da, asko, olioipurdia jartzen zaidalako, entzuten dudanean, eta iruditzen zait, behitu, konparatuta Ruperrek atxagaren bertsoekin musikatu dituen kanten artean, beste, hautsi da anforan agertzen diren kantak daukaten zailtasun hori, oso kanta, oso hau bere simbolista, ez da egin simbolista, baina ez da oso simbolistak dira, oso zentzu horretan literarioki berbada erradikalagoak, literarioki, eta honetan berandu dabiltza, Atxaga duen doaietako bat nabarmentzen da. Atxaga bere nobeletan ere nire gustorako doai asko ditu, baina bata da gurina bezala sartzen dela kutsilloa bere testuan. Oso erreza, esan dute, Atxaga irakurtzea maldan bera ibiltzea da, beste idazle batzuk aldiz irakurtzea askotan maldan gora egiten daun bezala. Eta Atxaga, zentzu horretan, Atxagaren nobeletan, prosan oso hizkera aberatsa, baina laua aldi berean. Eta nik uste dut poema horretan lortzen duela aldi berean sekulako metaforak daude eta sekulako irudi poetikoak, baina beste aldetik sekulako soiltasuna testuan. Eta gainera, eta musikalki ere, nola dagoen musikal, lehenago aipatu dugu, zuk aurkitu duzu liburu batean, Ruperrek 2 urte tardatu zuela poema musikatzen, bueltak ematen poemari, eta ikutu batzuk eman zizkiola. Ez zuen egin, Laboak egin zuena bikate ezea bestearekin, Laboak errespetatu zuen azkeneko komara arte dena eta bera moldatzen zuen, bera moldatzen zen. Ruperre kasu horretan zerbait editatu zuen Atxagaren testu irakurtzen baduzu jatorrizko poema eta Ruperre kantatzen duena alde txiki batzu da batek, baina ez dira nabarmenak. Baina, hain zuzen ere, egokitzu, eta ez bortzatzeko musika, ez? Eta, luzea da, baina, Irakurri guzu, denok ezagutzen dugu, baina gozada bat izango da entzutea. Eguneroko bizitza, ikatza bezalako labeso morroak izurtzen hasi zenean etengabe, Otis Redding badiako kaian eseri zen aide plano eroriei kantatzeko blues band. Sagarraren loreek su hartu zuten, eta niri
odola hasi zitzaidan sudurretatik, baldosa zuriko komuna publikotan pornografia irakurtzen ari nintzenean, love. Eta alkimistek txosten bat eman zuten argitera, plusbaliaren alde azalduz erabat. Errestaurantetik bi homosexual bota zituzten arrazoi komertzialak zirela merio. Bakardadearen milaka kopia inprimatu ziren neguaren ateetan geundelako. Ene osaba batek postale bat iskribatu zidan, stop, ene urtebetetzea zelako, stop, iloba. Eta bide batez bere seguru etxea kontseilatu nahi zidalako, inoiz ez da jakiten noiz. Eta ene maitaleak telefonoa jo zidan kobre zaporeko maitasunez gauaren erdian. Eguneroko bizitza ikatza bezalako labesomorroak izurtzen hasi zenean etengabe. Gero ernari gelditu zen ibaia zerutik atergabe jausitako espermaz, alkandaroa arrosak, loredunak, xuriak, gorribeltzak, multikoloreak errestan eramanez. Eta aste berean, ni puta bat naiz oiustatu zuen ezkontza despedidan xampan, olibeti batetan bere lehen gutune romantikoa osatu zuen sekretaria lotxatiak. Eskale kalere trapuzko etxeak jaso zituzten zubipean mitxiletak babesteko, katagorriek supermerkatuari eraso zioten altxa besoak nonda intxaur kasafuertea, negua heldu zen azkenez eta antzarrek ube bat egin zuten zeruan, dispentsariotan antitristezi pildorak banatu zituzten ugari, Egiptoko 7 izurriteren edizio ugaldu eta korregitua ausmatuz. Zoriona gramoka saltzeari ekin zioten tronoa ingeru eta kerubinek. Bertute kardinalek igotze desnaturala eman zuten Erromako boltsan, 1000 liburu erregalatu zituzten bankuek ora eta bereziki labora lemapean, baina alferrik zen, berandu dabiltza, ez dute ezer lortuko honezkero, palazioak lurrera doaz gartzeletako hormak pitzatu egin dira, eta gu libro gabiltza, kaleetan tirantezko galtza laranjak jantzirik, libro. Bueno, 1000 arrazoik gatik ez, baina, osea, mezuagatik, mezu sugerentea eta batez ere baikor, panorama beltz bat irudikatzen du, baina halako indar batekin bukatzen da, ez milaka irudi ez, Egiptoko zar izurriteak, berturte kardinalak igotze desnaturala, ibaiak ernari gelditu ziren atergabe jauzitako espermaz, katagorriek supermerkatuari eraso zieten altxa besuak nonda intxaur kasafuertea, irudi, nire ustez, genialak dira, ez? Genialak. Eta batez ere kantak, gero musikalki badauka, kanta ezagutzen baduzue, hasten da modu batean, eguneroko bizitza ikatza bezalako, eta horre, hasten da lelo errepikor batean, ez? Baina, momentu batean, eten bat dago, eta hasten da, gero ernari gelditu zen ibaia, zeru, dago guztiz, iaia bi kanta balira bezala. Hasten da modu batean, eta kanta luzea da, hasten da, erdiraino, kadentzia horretan doa, baina halako baten erditik aurrera, hartzen du beste entzuten duzunean, fijatu zaitezte, gero ernari gelditu zen, hor aldatzen da tonoa, musikalki ere tono aldatzen da erritmoa, eta ematen du kanta berean, beste aide bat, ematen du kantata bat, nire gusturako. Kantata bat, gainera, nire ustez, garai bateko, azken finean, hemen berandu dabiltza dute izena, baina berak publikatu zuenean, uste dut, izena jarri ziola, 80ko hamarkadako kronika. Eta, claro, 80ak, pues bueno, gure adina dagoa, pues gure belaunaldia da, ez? Eta, bueno, horregatik aukeratu. Kanta ondo dago orain, jota bat izango balitz. Donde esté una jota. Ez, hoxe bera, baina jota bat moduan kantatuta izango zen da, hostia. Ordu bete luzea daramagu, ondo badiritzuzue, azken galdera bat ingo izuet eta despedida ingo dugu. Fijatu bazarete batez ere, jardun dugu 60ko, 70ko eta 80ko
idazle eta kantari buruz, baina badaude beste asko ere, beste idazle batzuk eta beste kantari batzuek izatezko bikoteak osatu dituzte, adibidez Jose Luis Otamendik eta Bidertzean, edo Asier Serrano eta Norton Gorosabel aipatu nik, hori Asier Serranok EHZ karrerako eta Lorelerako 70 letra, bueno, ez, 70 poema idatzi eta Nortonek musikatu, hori marka da, eta igual ez da oso ezaguna ez da. Bueno, eta gero asko eta asko, adibidez Leire Bilbao eta Miren Agurmeabek gauzak egin dituzte De Kapritxorekin, edo Itxaro Bordak ertzainakekin egin zituen adibidez, baina zergatik hitz egiten dugu guk, edo zergatik hitz egin dugu gaur guk batez ere hamarkada hauetako poeta eta kantari buruz. Zatik gelditu dira kanta horiek? Lehen Patxok esan duena, ez? Bi arrazoien gatik, lehen esan du zergatik aukatu ditugun gu kanta horiek ez dok hiru horretan, eta hemen gertatu dena ere arrazoi berdinen gatik, ez? Alde batetik, bueno, ezagunak direlako, denok ezagutzen ditugulako, eta orduan badakigu zertaz ari garen, agian beste kanta bat batuko bagenu, eta horrela bat jendeak ez zuen jakingo edo zuen ezagutuko. Eta hoxe, Karrozka Samar garelako, gugeu behintzat parkatu. Eta gainera, ez daukagu, ez gara adituak, baina adituak bagina ere, ez daukagu modurik esateko belaunaldi batzuk aberatsagoak izan diren bestea baino. Ez daukagu modurik zeren perspektiba falta zaigu, esan nahi dut igual, mendik 50 urtera, perspektiba luzearekin, esan dut, jode, eske egia zen, 80ko hamarkada edo 70ko edo 70ko edo hamarkada edo 2000ko hamarkada oso pobre izan zen, hori ez daukagu esaterik. Nik badaukat pistatxo txiki bat, baina igual oso subjetiboa da, igual ez, oso subjetiboa da. Nire semeek esate baterako euskal musika entzuten dutenean, belaunaldi horiek, batez ere belaunaldi horiek entzuten dituzte. Esan nahi dute, eta nire seme batek beti ez, jo, nik zure 80garren hamarkadan egon behar nintzen zuen bezala. Dirudinez, baina hori impresio subjetiboa da. Nik impresio hori daukat, baina badakigu denok gure garaian dena zen hobea. Bi iritzi kontrajarriak alde batetik, iruditzen zait, segurazki konfundituta nago, hori nire realitatea delako, eta beste realitate bat ez dudalako ezagutzen, baina iruditzen zait, garai hartan, garai hartan, bueno, ez dakit, letrak eta poemak eta horrela indar gehiago zeukatela musikan. Iruditzen zait, alde batetik, hori da. Gero beste aldetik, etortzen zait burura, lehenko aste nagusian koinzitu genuen Lutxo eta biok txonda batean, eta txonda horretan geneukan gure atzean, hor goian, talde euskaldun bat, ezagutzen ez genuena, nik bat ere ez behintzat, genuen bat ere ezagutzen, bueno, Kriston Martxa eta horrela, eta gure aurrean, ez jende asko, eta horrela, ukur bat, baina batez ere neska batzuk, kantak, osea, hitzek eta guztiak egitenak, eta denak kantatzen. Eta gu, berei begira, harrituta. Konbidatu genuen eta hartu. Atxi bat, bai. Ez dakagu modurik ez. Eta, bueno, hoxe. Bakarrik onartu behar dugu, ez dugula menperatzen, euren txanda delako, ez? Gazteagoen, umeen eta gazteen txanda delako, eta haiek lehenago esan dut, batez ere musikan noiz jasotzen du indar gehiagorekin, gazte garenean, ez dakit hori fenomeno nahiko bitxia da, baina hala gertatzen da, ez? Beste arteekin gertatzen ez dena, esan nahi dute zinea edo literatura edo maite dugu gutxi gora bera bardintxu edo igual denborarekin gehiago, baina musikarekin ez dakiz egatik, bueno, bai, musikak emozioak ikutzen ditulako, eta, karo, adin horretan,
emozioa, zuk emozioa nahi duzu, altabozaren bum-bum vibrazio, ez? Eta behar da, gu zentzu horretan, ez gara nor gaurko azkeneko belaunaldia hitz egiteko, ez dakigulako. Emozioa aipatu duzula, aipatzea, ze garrantzia daukan edo musikak edo, emozioen kontu horietan, ez? Eta adibide moduan jartzea, ni neu, eta dozein izan daiteke, ni neurri batean euskaldun nintzen, neurri batean, ez? Beste arrazoi batzuk egongo dira, baina ziurazki nire lehen kontaktua euskararekin, nire familian ez zegoen bat, ez? Mendira beten nintzelako eta mendiko kantak eta horrela entzuten dituen, eta horrelako hurbiltzen zarela kanta bat, euskera, eta zuk ikasten duzu, kantatzen duzu, ez dakizu zer kantatzen duzun, gustatzen zaizu, hurbildu nahi duzu mundu horretara, eta, eramaten zaitu, ez? Eta oso komponente afektiboa eta horrela daukalako, eta orain ez tokiru honetan gertatzen zaiguna da, obra ondo egongo da, imaginatzen dut, baina, ez besteak bezain ondo, eta horrela esan dut dramaturgia eta testuen aldetik, baina honek dauka musika, eta nabaritzen dugu, jendea rapatzen dela, jendea rapatzen dugula, jendea emozionatzen dela, askoz ere gehiago musika dagoelako, eta musika, simplea, kakotxen artean eta horrela, musika daukan, ez dakit, botere hori, ez? Ederto, oain tarte bat zabalduko dugu galderak edo ekarpenak egin ditzazuen, baina, lehenik eta bien igual, Martínez doktorea eta Tellería doktorea, despedituko zaete? Bale, ez dakit zerbait ulertu duzuen, esan duguno guzti horietatik, baina, bazpare eta ez bada argi geratu laburbilduko dugu hitz gutxitan. Gure filosofia. Karo, hemen musika beharko genuke, baina ez tokagu, beraz, emozioa ez dugu. Jazeitez hemen, ez dela ezaitatera. Bai, egia da. Horrela. Bota, ez dakit oso ondo, zu bota. Hau detaile tontoa da, baina antzokian posizio honetan egiten dugu eskena hau. Eta aldrebez egingo bagenu, segurazki okertuko ginateko. Egia da, ze memoria, aktoreok asko lotzen dugu memoria mugimenduarekin. Eta hor jarriko baniz, dituzte tonteria. Venga, ba. Bota, nondik ateako, Gure herriko musika defendituko dut. Horla, ondo. YouTuberen kontra, Spotifyren kontra, arrakasta ebakuntzaren kontra, Operación Triunfo. Defendituko dut gure herriko musika. Galduko ditut lanpostua, paga estrak eta oporrak. Galduko ditut dietak, trienioak, eta inzersoko bidaiak Benidorrera, baina gure herriko musika defendituko dut. Gitarra kenduko didate, eta ukelelearekin defendituko dut gure herriko musika. Ukelelea kenduko didate, eta turutarekin defendituko dut gure herriko musika. Turuta kenduko didate, eta botxarekin defendituko dut gure herriko musika. Ahotsa kenduko didate, eta esofagoarekin defendituko dut gure herriko musika. Esofagoa kenduko didate, eta eskrotoarekin defendituko dut gure herriko musika. Ni mutu geratuko naiz. Nire esofagoa galduko da. Nire eskrotoa galduko da. Baina gure herriko musikak iraunen du zutik. Eskerrik asko. Zeo zer komentatu nahi baduzue edo galdetu.
hemen seguro asko kupa baino gehiago dakitela euskal musikari buruz, beraz. Eskerrak Nacho ez dela etorri. Horren bildur ginen. Zuen letrarekin kanturik egiteko? Ez naiz inoiz musika, letrak idatzi. Bueno, behin, lehengo batean, Nacho nik uste dut, Baskari batean igual apur bat edango zuen. Esan zidan, egun batean egin behar du gauza bat musika eta zuk letrak idatzi eta bar, baina bueno, hor geratu zen. Baina nik letra bat idatzi nuen duela urte asko antzeslan baterako, Gaztibeltzaren Karabina antzeslanerako. Eta, bueno, testua, Santi eta, moldatu, dramaturgia, apur bat egin zuen, eta gero atxagak itzuli zuen. Baina gero, ensaioetan eta egin behar genuen, kanta bat sartu behar genuen, kanta Karibeko doinuaz, ez? Eta orduan, maskaradan, nik letra bat bestearekin lotzen nekien bakarra omen nintzen. Eta orduan, nik idatzi nuen, zirriboratu nuen kantari eta oso pozik nengoen kantarekin, ez? Eta letra zen, musika zen, hauze da dantza Karibekua, bueno, Peiok ezagutuko du, ez duzu gogoratzen. Hauze da kanta, nola zen letra, hauze da kanta Karibekua, kontua da, ni oso pozioan nintzela Nachoren gana, eta esan nion behitu, Nacho, hemen dago letra, eta Nachok irakurri zuen kanta, eta esan zidan, Patxo, acento guztia daude hankaz gora. Orduan ez nekien, ez dela bakarrik silabak sartzea, baizik eta musikan, poesian bezala daudela azentuak, eta nik sartzen nuen, dana sartzen nuen bere tokian, baina azentuak guztiz alderantziz sartuta. Orduan konturatu nintzen, musika bertso edo kanta bat musikatzea, edo letra bat idaztea, baduela bere artea eta bere teknika ere bai, ez? Orduan opera bat idazteko mehatxu hori? Baina horre sekulako askatasuna, ezke gainera, hemen kasu honetan musika bazegoen ja. Ze musika, oskorrik konposatua zen eta musika bazegoen. Musika horretara moldatu behar nuen letra bat. Normalean, lehenago horretaz ez du hitz egin, baina galdera bada askotan zein izaten da lehena, ez? Musika edo letra. Eta ni nago gehienetan letra doala aurrena, normalean. Baina kasu honetan alderantziz zen. Orduan, musika ja baztegoen eta nik idatzi nuen letra bat, enkajatzen zuena, silaba, baina azente guztiak alkazo gara. Nacho aipatu dugunez, monopolizatzen ari dela apur bat, ez txartu iruditzen, lehen esan dute Nacho kriston lana egin duela, kristona. Buratu zait, txaskarrillo bat, anekdota beti dira politak, eta horrela beste arazo bat edo kantak egiterakoan dira egile eskubideak, derecho de autor. Eta behin, txaskarrilloa edo anekdota, ni nengoen, bakizue, Euskal Herrian euskaraz eta horrela, Euskal Herrian euskaraz eta horrela, bindu oso txiki bat edo hor laukatu edo, laukatu hemen, laukatuan, eta ni nengoen hor Euskal Herrian euskaraz, hau eskatzeko, pintada bat egiteko, eta horrela. Eta egin neukan bilera bat, hor lonja batean deustun, gauza oso humila zen, oso apala. Eta Nacho gurekin egon nahi zuela, eta horrela. Nacho, Felipe, gurekin egon nahi zuela, vale, eta etorri zen bilera hartara, non geunden bost eta horrela, eta etorri zen eskatzera baimena, bere kanta bati, egiten ari zen kanta bati Euskal Herrian euskaraz izena jartzeko.
bueno, bale, emango izugu hemen. Eta hor sortu zen, edo Euskal Herrian, euskaraz kanta horren, etorri zen, baimen askatzera. Osea, zuri esker konposatu. Esan nahi duzu, laburbilduz zuri esker konposatu zuela. Bai, letra eta azentoak dena eman genio. Zue animatu, aldez aurretik doa oso atseginak izan zaretela eta eskerrik asko etortzeagatik. Eskerrik asko.